daitun 20 urte emakume maile, lehenengo emakume maile hori juntau zala. Eta pixket horren ondorioz ere, baitu 10 urte emakume txokue hemen dakeula, ez? Igual Mirenek beak hobeto esplikako zigun dela 20 urte nola hasi zineten, ez? Emakumeek biltzen eta... Bai, 21 urte ditun, lehenengo aldiz udaletxean proposamena plantea gendule, ez? Emakumeen berdintasuneko zaile sortzeko eta teknikari bate eskau ginenan. Udalak hori ez ziunan onartu, baina onartu ziunan emakumeen mahai bat. Hori gizarte zerbitzuetatiken eman zinebenan eta gizarte zerbitzuetako zinegotzile izenunan hori zuzendu zuena, ezta? Bueno, ze helburukin hasi ginen, pixkat emakumeen berdintasune lortzeko, azpeitiko emakumeei kontuarazi, emakumeen eskubidiek aldarrikatzie eta baita emakumeek alduntzeko. Damazoneko etxe horietan lortu ginenan lokal bat. 12-14 emakume egitunan. Batzuk feminismoen esperientzi jezekeoenak, beste batzu berriz feminismoe oin ikisten hasi zienak eta abar, eta hor biltze egitunan. Baite ere, azpeitiko emakumeen diagnostiko bat einunan, gero plan bat iteko berdintasunei buruz, baino diagnostikuei ikusi inginenan, letu inginenan, da gero kajoien sartu zinabenan, eta ez dunan planik egin. Orduan zeite gendun, kursuen zehar, hitzaldiek, sexualidadiei buruz, autoestimai buruz, ikastaro batzuk eiteitunan, kursue bukaeran afai bat iteunan, eta musika eta guztit, emakume pila bat juteunan afaire. Eta hola jarraitu ginenan, udalien gobernu aldaketa egon zan arte, 2007 udaleko gobernu aldaketa egon unan. Eta orduan, hasi gitunan, berriro ere, parekidetasun zaile eskatzen, eta teknikari eskatzen, eta lortu ingiztinena. Lokalure oso txikile geldiu zitzekunan, eta 2011 ustenat, bai ez da? 2011 lortu ginenan lokal handia. Apustu potenti nintzen dinamizatzaile bat jarrita, egize daia garai hartan atzalde zakarrik irikitezen hori da. Atzaldez 4 orduz, eta komentatzen ditunan bezala ez, ikastaro segia gintzien pixke zentralizau, bertan hasi eskaintzen, eta beste forma batekin. Bere momentun beharretako bat zan gune seguru bat izitie emakumeentzat, baina hortiken pixke jundie bat hartetzen ez, mugimendu feministi alde batetiken, baina gero bat bertan identifikatzen jundin behar desberdinekin eskaintzia asko zabaldu da. Orduan, esango nuke gaur egun identifikau izen ditegun pilaren nagusisek edo dila saretzie gune seguru bat eukitzie antolatzeko eta elkar ezagutzako, emakume anitzek biltzeko eta elkarrengandik esperientzi desberdinek konpartitzeko, baina baite noski parte hartze soziopolitikoako, estrategi batzuk sortzeko bertatiken gero herrire behire eragina liziteko. Eta gero bestetik alduntzie behire, bai kolektibuen, baina baita alderdi individualin, da hor nik bai esango nuke azken 10 urtetan ikusi dela garapena emakume txokuen, beste hainbat zerbitzu jarri diteulako aholkularitza juridiku kasu, indarkeri egoera individualetan edo bestelako zapalkuntzatan norbea eragite xonin aurre inaliziteko, erramienta eta tresna desberdinak emateko. Bai esango nuke emakume mordobaz pasatzeala, baina era desberdina, adin desberdin, jatorri desberdinetako emakume mordo bat, pentsakera desberdinetakuk, eta hori kristona beratza da, eta hori bai ikusi dugu urte desberdinetan ziar, mandan fenomeno bat dela, baina alare hondiken, nik uste bai falta dela pauso bat eitxie, eta hondiken komentatzen nuen bezala zabaltzie, hondiken ezagutze ez teben jende horrena identifikatzen juteko bergexo eta beste erantzun batzuk eman aldiziteko.
ikusi beharko nago, marka beharko nago zen horabietan segiu nahi deun lanien, da nik uste hortako emakume maile beharrezko dela, emakume maile den azpeitiko emakumein ahotsa jasotzeko gune bat, iritzile eta lasai eta libre botatzeko gune bat, askotan inkluso gu juntau eta babes gune txiki bate baden guretzako, ez? Geldi gaitezen behitu ezagunatzea pixket, eta esan, bueno, aurrea beira zen nahi dugu, ez? Eta ikusi nahi dugu emakume mai potente bat baita ere. Bai, deie inahiko genen jokela, azpeitiko emakumeei gonbidauta daudela emakume maira etortzea, behaien ahotsa eta iritzile ezinbeste guk ikuste ditegula, pixket hemendiken aurrea nahi dugu ibilbide honetan segitzeko.